Web 1.0 irakurri bakarrik egin daitezken aplikazioak dira. Orrialdean egileak informazioa bakarrik editatu dezake. Hauetan ez dago elkarreraginik erabiltzailearen eta web orrialdearen artean. Honen helburua informazioa hedatzea da. Honen hardwarea eta softwareari dagokionez oso garestiak dira. Beraz, prezio izugarri altuan erosi behar dira. Web 2.0 informazioa konpartitzea ahalbidetzen duen web aplikazioak dira. Adibidez, gizasareak, blogak edo wikiak. Eta hauetan existitzen da elkarreragina erabiltzailea eta web orrialdearen artean. Honen hardwarea eta softwarea ez dira garestiak, eta irekiak dira gainera, edo nor izan daiteke erabiltzailea. Azkena, Web 3.0 sozialki eraikia eta testuinguruan birsortua dagoen weba da, eta unibertso digitalean bilakatu da. Zenbait ezaugarri ditu. Lehenengoa sisteman eta interfazen bateragarritasuna. Hurrengoa elkar kooperabilitatea. Eta azkena informazioaren kontrola. Adibidez, odeiak eta aplikazioak. Hardware eta softwarea hemen ez dira oso garestiak eta irekiak dira. Horretaz gain, zentzuarekin erabiltzen dira.